Kaixo ikasleo, gogoratu debeatzen lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatean gauza orotu bere neurria. Hemen bigarren osaeko teoria guztia duzue, bidetxo honetan tokatzen dena da, egoera baten aurrekontu azaltzea, bosgarren adierazlea azaltzea. Helburua zein izango da? Helburua izango da, kalkulu horriko fitxan oinarrituta, bai, kalkulu horri erabiliko dugu barriro ere, egoera bati dagokion aurrekontua osatzen ikastea. Goazen aurrekontura. Zer da aurrekontua? Aurrekontua da eguneroko bizitzan erabiltzen den gauza bat. Eta erabiltzen da, diru nahiko izango dugun ala ez konprobatzeko. Edo festa bat antolatzeko, edo gintza bat antolatzeko, eta bar. Zelako itxura izaten du? Hemen ikusten duzuena, normalean. Hemen sarrera igartzen dire, gero gastuak eta gero azken emaitza. Sarreretan jarriko duguna da, kontzeptua, gero euro unitatea, zenbateko laguntza izan dan, unitate kopurua, zenbat bider ematen diguten laguntza hori, eta gero guztizkoa. Gero hemen, gehitu egingo ditugu denak. Sarreretan agertzen diren denak. Modu bardinen gastuetan. Kontzeptuak, euro unitatea, unitate kopurua eta guztira. Eta hemen, gastu guztien geketa egingo da. Gero, egingo dena da, sarrerak ken gastuak. Hau da, hemen lortu dugun datua, ken hemen lortu dugun datua. Azken emaitza lortzeko. Azken emaitza hori positiboa da, esango duguna da, balantze hori superabit bat dela. Hau da, ez dut esango diru irabaziko dugula, baina bai, ekintza hori bideragarria dela. Kontrara, azken emaitza negatiboa da, esan ere dugu, gastuak sarrera baino altuago direla. Hau da, ekintza hori egiteko defizita edukiko dugula. Horren direz, zeo zer pentsatu beharko zen, hori kentzeko. Ez da posible ekintza bat aurrera eroatea, gastuak, sarrera baino altuago bat dire. Guazen hau dana adibide praktiko batekin ikustera. Hemen, aurrekontuaren fitxa duzue, kalkulu horreko fitxa, eta hemen adibidea. Adibide honetan, kirol talde batek beran aurrekontua egiten da. Sarreretan jarriko duguna da udaletzeak 15.000 euro ematen dituela, laguntza modura, kirol elkarte horreri. Gero kide bakoitzak 10 euro ordaintzen ditu. Eta gero foruak ematen ditu gastuen 150. Hori hemen jartzen badugu, jarriko duguna da, udaletzeak ordaintzen dituela 15.000 eta behin ematen duela. Gero, kideak, ehunkide, eta kide bakoitzak 10 euro ematen ditu. Eta gero, foruak gastuen 150. Hori oraindik ezin dugu kalkulatu, gastuen balioa jakin arte. Gastuetan, 50 euro partidu bakoitzeko, eta guztira 70 partidu daude. Hemen jarriko duguna da, 70 partidu daudela, eta partidu bakoitzak 50 euro. Hemen jarriko dugu partiduak. Gero, herriko festa antolatzeko, herriko festa, 20.000. Kontuz puntuarekin. Eta behin bakarrik antolatzen da. Eta kiroldi erabiltzatik kide bakoitzak 100 euro. Hemen jarriko dut kideak ere, euro unitateko, 100 euro unitate bakoitzeko, da kide bakoitzeko, eta zenbat kide daude, 100 kide. Eta orain zer tokatzen da? Biderketak egitea. Hemen barri hori berdin ikurra, eta partiduak, 70 partidu daude, partidu bakoitza 50 euro, ondorioz biderketa bat iten dugu. Eta gogoratu, honetan bardinen bardala. Ondorioz, luzatu iten dugu. Eta hemen gastuetan, danaren gastuak golatzeko, egingo duguna da, sum, eta honek 3 aukeratu. Ondorioz, gastuetan, 33.500 gastua du kirol elkarte horrek. Foruak esan dugu, 150 ordaintzen duela, ondorioz, hemen jarriko duguna da, hau,
bider, 150 danez, hori amartarreran, 0,5. Eta hemen, ez dut koma dala, bai, hemen, behin, ematen da laguntza hori, horren ondorioz, hemen, bardin ikurra, eta barri hori, hau, bider, hau. Eta iruretan, bardin egiten da, horren ondorioz, luzatzen dugu, eta hemen, bardin, sumatorioa. Sumatorioa, eta honek irurako geratzen ditugu. Bai? Lortu ditugu sarrerak, lortu ditugu gastuak. Ondorioz, azken emaitza izango da, bai? Sarrerak, ken, irteerak. Enter. Kasu honetan, negatiboa lortzen dugunez, horrek esan nahi du, defizita dugula. Oda, Kirol elkarte honek, 750 euro gehiago behar ditu, beran ekintzak aurrera ataratzeko. Goratu hemen positiboa lortzen bada, esan nahi dau, superabita dagoela, eta ekintza hori ondo antolatuta dagoela, eta bideragarria dela. Eskerrik asko.